bostean, bosteon. Handengo larungaren urteuren azela eta guk bultzatu genuen disko baten sorrera, guk editatu genuen disko bat, handengo elkarteekin. Eta, karo, egiten duna fallatzen du, hori ala izaten da. Eta ez genuen kondutan hartu bertxina elkartea. Beste, elkarte guztiak hartu genitu bezala, ez genuen kondutan hartu, ez genuen lako buruan ere. Bertxin elkartea, utxuneak usatzen lotan gantean, atzaki guzti polita, bertxin elkartea, aldoaiko elkarte ikaniena. Partituretan daudu jarretan. Bukaeran, hau, atxamar gaitzatea, balilua, osea, xotxak hartuta, tan, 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 ordu niko dut. Txin, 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 urtean, taldera gileak bultzatu zuen diska baten ba, editazioan. Da, egin gendun, musikariekin itzen gendun, argitaletxe egin ere itzen gendun, grabazioetxe egin ere itzen gendun, eta non fallo ikaragari izan duen duen. Olako elkartea handia eta ez gendun kontutan hartu. Claro, disko atea gendunean, hor, akoratzen naiz nola etorri zitzaigun egun baten Nemesio, eta bere burua aurkeztu zuen, eta Nemesio, jo, era humildu batean, eta hori da gurien mugitu gentuna, osa, aizuek, gure hor gaude, nik uste ere hor bat zegoela abestiren bat noizbait ere egina, Jose Mario Zabalek egina, eta ez diguzue kontutan hartu jo, hartu gen non kriston disgustoa egia esan. Ez zegoen abestirik egina, Jose Mario Zabalek beak daki zer egina daukan, eta ez zegoen. Eta denbora pasala, pentsatzen guen momentu da zala, ba, duintasunez bere tokin jartzea elkarte hau. Horregatik, 2018 urtean jarri gina bereekin harremanetan eta esan genion, daukagu egina. Daukagu egina eta ez bakari musika, ez danborran jotzeko baizik eta izkia ere bai. Nola baita eskertzeko beren apaltasuna gurea. Olako elkartea handia izanik, denen elkartea izanik, jubilatu guztien elkartea izanik, ba, gaxurak igual ez genien bere mailan jarri. Eta hala ere ez asarretu baizik eta eskatu era apal batean. Horretik, ba, Jose Marikin jarri ginen artemanetan, eta Jose Marik egin zuen, eta zuk igual komentatu mundik norakoak abesti honenak. Eta ba, izan zen hori, horrena idiosikrazia hori ez, ikusi, eta, bueno, inun este altxa o zerbait hola alaitasuna ez, alaitasun puntue, hasieran, horri eman, bultzakada bat, hasieran, gero, etortzea beste tristura o bigarren gozatia tristura eta ja bukatzeko dana kantuz eta alaituz. Nik uste dut dala. Andoengo pixka dauke hemengo estiloa, lehengok, pasazienak aita, Pepe Andoen, da hori ekentz este Euruke Saldiaz eta horren antza atzeroko biribilketa da. Kalian eta jotzeko modukoa eta ez? Damorradakin. Edo kale guelta arrunta batean, baita. Jose Marik Tabiok azken bola dauntan, bosgarrengo abestia, egia alkarrekin, ba, berak musika jarri, eta bueno, nahiko netzako hori bat nita zfiatzea la, eta izkia jartzen deguna, gio komentatuko izkizu zeintzuk izan diren boste horiek urte baten atein dugunak, eta hor nola egin, eta nik irudikatu nuen, ba, elkarte bat, zer da jubilatuen elkarte bat, ba, ezakit, bakardadea usatzeko tokia, jendearekin harremanetzeko tokia, eta pozak bizitzeko tokia. Eta horretik egin genuen, modu hortan, euskeraz, erderaz, bietan, erabaki genuen euskera gutxian egitea, eta izki erresia bat egitea nuen. Naiz eta euskera ez dakiten pertsona horiek, borondate pixka batekin, bertxin, elkartea, kapaz dianak abesteko, eta bere adienak. Postu naiz, porque lehendakari ordeak ez daki euskeraz, bai? No sabe euskera la señora Eusebia, pero la señora Eusebi le encantó, porque te, es capaz de cantar bertxin elkartea, y toma parte, pues, tiene que ser un himno, una letra integradora. Nosotros necesitamos cosas integradoras, bai? Oida.
Zuek zuzendaritzakoa zeate, hemen bertxien elkartekoak. Nemesio, Eusebi eta Maia Teresa. Bai. Eta entzun dezute leheno kanta. Ez da gizte zer ditu zaizue, aurreneko impresioa. Ditu zaizu, gaina aurreneko bat edo, hemen hona da kauna, da, ondo. Osea, rimu alaia dauka kantak, ez? Bai, nahi guztan zuen entzat. Sasoi da txikila gau bat. Aurren antzien berriz, bai, esi, guan, ja, zer den jotzeko zera de, batzu juntatu, eta, ja, ikastia bagatik ez da, ja, hori pixka lantzia de... Kau, zabaldu, hori zabaltze lana zuen kontua izango da. Gaina elkarteak, jo, zenbat bazkide dazka, berez? Hemen, pues, ez da, behatzi du, no? Behatzi du, no? Bai, eske letra beak esaten du handengo elkarteik handina eta alaxe, bazkide aldetik almentzat. Zuzik duan zean, hala izan, hundu da hundu, hundu da hundu da hundu da hundu da behatzi duen noin izti, ala beti meni hundu zean, ez? Bai, bueno, lan harra da, gazu, behatzi duen noitara kanta uzabaltzeko hori, eh? Ja, guztu ikan zean da, hundu. Zaiatuko gea, honi ematen, daukan garrantzi ez da. Orduan, urtero, kale txikin egiten dugu konzertu bat, gure kabuz egiten dugu, jendea oitura hartu du. Zai daude, eta hor duen egingo duguna, konzertu hortan, lehen nabizik abesti izango da agurra, agurra joko dugu gu, dantzatuko zaizue agurra, merezi ez zutelako jubilatua, eta bigarren abestia izango da hause, honen aurkezpena. Egingo dugu gu joko dugu, zuek aurrean egon gozeate, direktiba, hau joko dugu, eta gaur, enbanatu zaizuen, ba, partitura hor jazuena da, baina era simboliko batean, emango zaizue baita ere, zuek izan ezazuen. Besterik ez, jo konzertu horrea jarraituko du eta gure bidea jarraituko dugu. Harinitza pentsatzen zuek izketan izin duten betartean, gu hainbat tamborradetan jotzen dugu, eta gu ere saiatuko gara bertxin elkarte hau, beste tamborradetan ere, handaingo ere sentia jotzen den bezala, bederatzion pertsona badute pixua herri honetan. Eta saiatu gara gure zabaltzen.